Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Untza taldeko lagunekin elkartuko gara. Taldeak azken kontzertu bat iragarri du otsailaren 3 Bilboko Miribilan, eta taldearen iragana, oraina eta geroa ezagutzeko taldekideekin batu gara azkenen saioetan. Gaur gurean, Untza taldea. Otsailaren 3 Untza taldeak agur esango du Bilboko Miribilan. Taldeak ziklo bat itxiko du, sarrerak amaituta dauden emanaldi berezi eta errepika ezin batekin. Ez dugu esan nahi, azkena izango danik, baino guretzat bai da azkena, esate dugu, Untza dan bezala, orain dan bezala, hau izango dela azkenengo kontzertu ardun. Horregatik nahi dugu festa bat antolau otsailak 3, guretzat izango dan festa bat, ez, gure oroimenean, guseiron oroimenean geratuko dana eta pixkat hortaragoak. Esate genuen aurreko batian gure artean. Ikusten dugu pixka bat zein godegun, zein dan kartela, zein dan dagon, hori ez planina eta indeu festa bat gutzako izango dana. Guk ondo pasatzeko, guk nahi deun jendiakin, jende asko da inguruko jendia, nahi deguna guk gurekin egotea eta zain beste ez dakit. Ez dugu igual hainbeste pentsatu gauza funtzionatuko duen gauz batean, estrategiatik egon da parte bat, beste parte bat egon da emoziotatik eta gutzako festa pribatu bat bezala, baino publikoakin. Gukolako zerbait ikusten dugu, kontuatu geha hola atea zaigula, ez? Kontzertua berak beukiko ditu momentu desberdinak, eta kontzertua bera dinamika desberdinak beukiko ditu, baina polita da guk amaitzea, eszenatokian hasi ginen seiok, hasierako abesti horreik jotzen eta proba zirkuloa izten. Azkeneko kontzertu izate horrek buru uste normalen baina gehi eman zizkiguk, baina espero dezagun disfrutako deula, laun artean ingo deun kontzertua izango da eta ondo jungo dara. Bai, nik esan nuke, impresionatzen duen bat, gare azkeneko 3 hilabeteak igual egun horri behi da, azkeneko hilabete espezialmente egunei preparatzen, lan asko inde batzetik, eta gogokin, aiatzeko eta kontzertu hon bajotzeko, emozio guztiko azkeneko unortan atatzeko. Bai, hori da, 2 ordu, kalkuloketen egun ginen, eta igual 2 ordu terditik gertua gongo da 2 orduti baino, bastante luzetxo atera zaigu, baina intentzioa da pixka bat reskatatzea igual garai batean jotzen genitun tema batzuk, eta betiko kontzertuaz gain, egotea hor ezakit, remember bat ezaten zaien bezala. Bai, preokupazio gaztu eta indako lana nota da dira, azkeneko kontzertu hortan, disfrutatzea. Dana ematea, azkena da, emozionala izango da, eta nik uste lortuko eszenatoki baino disfrutatzea baita. Azken emanaldi honetan lagunez inguratuta hariko da Untza. Agertoki gainean taldekideekin bat 11 musikari lagun. Ola Salvador, Alaitz Tamaider, ETS, Maixa Eteixiar, Pablo Novoa, Nogen, Xabi Solano, Tremenda Jauria edo Niko Etxart. Zerrenda amaigabea da. Egisa esan zala pixkaten imaginatzen genuen eszenarioa, gure eszenario ideala. Gu seirok eszenatokian, lagunak holtza gainean, holtza azpian, eta Miribila beteta, gure ikusleekin, 10 urtetan jarraitu gaituztenekin, eta disfrutatzera errespetu puntu horrekin, ze azkenean gertukoak begira daudenean beti da pixkaten urdurio gartzen naiz nire bintzat, baina disfrutatzera azkena izango da, asike lanakin. Bai, ez dindegu gehi oskatu. Zan da guk nahi genuen kontzertua sortzea, eta egia da igual kolaboratzei asko diala, ez oain pixkat gaude abernolateakoan dena, tentsioakin, baina Aliberian oso pozik lortitugu bertan egotea gure referenteak izan dianak, gure ibilbidean lagunak izan dianak, gurekin batea azten ikusi ditugunak edo koinziditu dugunak estenan, eta netzat da oso borobila kontzertua eta bai, oso pozik alde hortatik.
ni uste dut, despedida baten hoietan dintzai guri, gure ingurukoekin, eta musika munduan egiten lagunekin dagoela festa bat antolatzea. Eta, helburu horrekin egin dut, eta hala jongo da. Guretzat erreferenteak izan dienak eta lehen izan duten moduan bide lagunak, ez? Apur bat nasketa bat egin dugu hor, nahi izan dugu bebai, apur bat trikitixaren mundua harakatu eta bertan erreferente izan dien pertsonak ekarri, erreferente izan dien emakumeak bebai, ez? Beraiek gabe ere, untza ezan existituko ezan jentia bebai ekartzea, ez? Trikitilietatik hasita, Euskal Herriko rock and rollaren hasieretako beste pertsonei gaztuta. Nahi genitu nik uste dut hor gainen da eskola, ilusio eten. Gutzako placer hutsa, horiekin kolaboratzea, eta artista hondik, izena hondi die. Batzuk hasieratik parre artean esateken duena ondo gozan, honekin kantua jotzea, ondo gozan beste honekin ezak zer. Eta bukatzea gure azkeneko kontzertun kolaborazio horiek egi bihurtuz, amets bat. Tremenda Jauria adibidez bide lagun, oso bide laguna, gure hasiera 2017an Lapangora jo hauen gira horretan ezagutu ginen elkar, kolaborazio bat ingauen, eta bai izan die oso bide lagun, lagunak eta bide lagun zoragarrixak, ez? Asko lagundu duztuenak, eta gero, harreman oso politxin dugunak, polita da gure azken kontzertuan egotea. Batzuten azkartoa berez peli dagoena, dena desberdina da norbere arabera, aldakin guzti forma duen mundua, buruz bera. Ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, esegin txoria buruan, hankak airean igo nahi badezu, nire gainean. Bilbon sortu zen untza 2014 urtean, musikariak ikasle ziren garaian. Hamarkada bat geroago, Bilbon itxiko dute zikloa ere, non bestela. Ez genuen dudikin Bilbon izango zela gure azken kontzertua, han ezagutu ginen, han sortu zen dena eta han asistan dena, eta bukatzearen nahi genuen han izatea. Hoxe da oso borobila da. Eta pixkate planteatu genunean eten aldiana, esatu genuen, noiz. Eta 24an erabaki genuen denboraz hobete biltzeko. Nun, eta etzan inongo dudek. Nun horrekin etzan egon inongo diskusiek, eske Bilbon izan behar zan. Bilbo da gure komunian daukaguna Bilbo da. Denok geha Gipuzkarra goitza punta bateko, baina denak bertan ezautu ginean, denok Bilbo ezautzen dugu ondo, denon etxia da. Bilbot bakoitzak aberia, baina gero denona hori da. Inongo dudik ez genuen euki horrekin. Bai da guretzako berezia Bilbon amaitzea, hasi ginen kaleetan eta apur bat Bilbok barne biltzen dauen, giro horretan. Gainera hori Miribilla badauka bere presentzia edo Bilbi gainean eta Aldezar gainean, bai, guretzako leku ezin hobea. Untza taldearen lehen emanaldi eskaini zuten 6 musikariak igoko dira gertoki gainera, azken emanaldi honetan ere. Musika talde batetik haratago, untza lagun kuadrilla eder bat da. Hasieratik izan gara lagun talde bat, eta urte guzti hauetan pasada egun guztiakin mantentzea eta nola iritsi gehan azken kontzertu honta lagun bezala eta jarraitzen dugula hola izaten. Netzat, kriston lorpena eta arro sentierazte egiten gauza bada. Ez da erresa izan, Denok azkenean kuadrilla bat, lagun talde bat, eukitu gure gora berak, mundu guztiak ez dela. Baina aurrekoan ensaio baten ere komentatu genuen, ez de politia, sortu ginen bezala amaitzea, eta arrazoi bat ere igual amaiera emateko hori izan zen, ez? Laguntalde bat ginala eta ikusten genuen ja bakoitzak bere interesak edo ez pixkaten altzala laguntasun hori apurtu ez, baina esan nuke ja arrakalatzen hasi eta esan nu behitu. Ondo gaude, seirok superlaguna geha, ez dugu sakrifikatuko ezer laguntasun honen kontra. Esan nahi dut, gustora gaude eta maiera iritsi da, onartu behar dugu. Igual jarraituko dugu hemendik 10 urtera, ez dakit. Baina orain ondo gaude, ospatu dezagun a lo grande amaiera baita eta lagun izaten jarraitu, ematu baserratu ginela, ez dela izan nola. Baina, pixkat, ez, azkenean norberan ja ikusten genuen inorren preferentzia ez dela
untza edo bakoitza bere hasi zala bere bidea egiten eta esan nuen beti jazta onartuko dugu amaiera dela eta amaituko dugu alogarran du. Bai, hori ikerrizko suerte auki genuen, zatiku juntago ginen, Bilboko kaletan juntago ginen, ibiltzen ginen dano jende hona ginen, baina joder, 10 urte pasau. Eta danak elkarrekin ondo ematen ginera juntatzea eta kasualidad izan zen, da sorte hori daukeu. Eta untza talde bezala utziko dugu, baina lagun bezala seitzeko gare du. Bai. Eta untza musika talde izatez aparte nik uste kuadrilla bat, familia bat izan gehala. Denbora guztien zehar eta situazio kala eskatu dolako elkarra apoiatzen jungana eta behintzat ondo bukatzen dugu. Bukatzen dugu oraindik momentu honean nik uste eta importantea dela. Bai, alaxe izango da. Eta beti jarraituko dugu lagun talde izaten. Musika talde igualet, ez gehi igual berriz musika talde bezala egongo, baina lagun taldea betirako gehatuko da. Eta hori da politena edo importantena netzat ibilbide honetatik ematen detena. Bai. Zauriak zauri, abestu dezagun ginez isiltzen dena. Beti apurtzen da errez, baina lagunak beti ulertuko zaitu asteragoaz. Taldeak diskografia oparoa batu du 10 urte hauetan guztietan. Iraupen luzeko 3 disko argitaratu eta 300 kontzertu inguru eskaini dituzte, Euskal Herrian zein atzerrian. Mauka diskoetxaren babesa izan dute hasieratik. Beste talde batzuekin konparatzen gara eta kontuatzen gara gu hasi gineanetikan hori, lehenengo diskotera genuen momentuetan, hasieratik ja topea egon gehala, ez gala gelditu inoiz oain arte, gelditu ginen lehenengo aldia pandemian gatik izan zen, pandemian mundial bat behar izan zen gu gelditzeko. Eta pixkate bai hortu datorrez, ez da gizema kontzertu, ez da gizema disko, eta bai, zer ikusia daka horrekin, gelditu izanak orain, bai. Bai, nik esango nuke, musikalki bai ondala kanbio bat. Lehenengo diskoa, igual naturalena, materiala, ni taldea iritsi nintzeneako ia dana inda zeon, eta nik uste oso erraz eta naturalio ezatea zala. Bigarren diskoa landuagoa, kantui buelta gehiago emanez, eta prozesu luzego bat eukizon. Eta azkenekoa musika estilo berrik ikutxuz eta pixkat esperimentauz gure era. Eta hiruek desberdinak, hiruekin gare guztua. Eta ibilbidea, ona ala, gure guztez. Bai, eta gainera ez gara izan talde bat nahi izan duguna guztiz alde batera joan, bestera, ez? Esan dut elektronika adibidez, ez da, elektronika sartuko dugu, sartu behar delako, ez? Izan da apur bat, joan da urtetzen, gu garen modukoak izan da, holan plasmatu dugu bai gure diskotan, eta urtien poderioz baldaketa bat igertzen da. Gure barneko gitarra elektriko horrein presentzia bai azkenian igertzen da, azken disko horretan. Uste dute aldaketa natural bat izan dela, eta bai, uste lortu dugula mantentzea gure izaera. Esango nuke disko bakoitzak bere zerbait dudula, ez? Hasierako lehenengo diskoak esango nuke inozentzia gehien, naturaltasun gehien, espontaneotasun gehien transmititzen duen diskoa dela, gu ere horrela ginalako momentu hortan. Bigarrenak bai ikusten da salto bat, ez? Pixkat melodia gehiago pentsatuta, baina hala ere badaka lehenengo diskotik zera. Nik esango nuke bigarrena dela lehenengoan eta hirugarrena asketa bat, eta gero hirugarrena bai ikusten da aldaketa asko sakonagoa, bai melodia, bai letrak, gure evoluzioan isla esango nuke. Nik uste denboran denbora aurrea dijoanean ere gu pertsona bezala ere aldatzen goaz, estena ere aldatzen doa, igual gauza erreferentzia berria azkazu, orduan oso aberazgarria da nire ustez bilakaera bat egotea pertsona bezala eta baita talde bezala ere, eta nik uste hori isladatu dugula, ez da izan, ez dara kriston aldaketa drastikoak ditugula, baina bai gustatzen zaigula betire zerbait berria sartzea, ilusionatuko eguna edo probatzea beste gabe. Bai, saiatu gauza horrek aportatzen, baina nik uste klabe izan dena gu geu aldatu gehala da, gu hazi gehala. Eta azkenean disko bako izan dela gu ginean momentuko argazkia bezala, ez? Gu badakau garapen bat, eta argazkiako itza da instantanea bat bezala. Gu gure artean oso ondo eramaten geha, oso tratunak gau, oso lagunak geha.
oso kuadrilla eta gure elkarren artean oso ondo pasatzen dugu, eta nik uste saiatu gela horri eusten, ez? Igual profesionalizatze prozesuak ekartzen du sakrifizio bat, olako gauza batzuna, ez? Eta saiatu gea horri eusten. Aldapa gora abestiarekin arrakasta itzela lortu zuen taldeak. Hala ere, kantu bakarreko talde bat izatetik haratago joan da banda. Egindako bideo paroak erakutsi du, untza aldapan gora baino askoz gehiago izan dela. Neungian gora, burua, galtzen du maiz, herriko kaletan, sarritan, galdu izan naiz. Norbere izizituen, kultura lurra sua daura. Egia bagendula bildur hori aldapan gora atera zanean, eta hurrengo diskotara begira, bagenuen One Hit Wonder mamu hori ez gainean, eta asko sufritu dugu horrekin. Aldapan gorak eman dizkigulako gauza on asko, gehiago onak, baino txarrak ere, eta hori izan dela bat, eta presioa asko izan dugu hurrengo diskotara begira, bai kanpotik eta baita gu gure buruari jarri izan dizkiogunak. Baina, esan bezala oso harro nola gestionatu dugun dana, eta bai, gu gure etikan jarraitu egu guria egiten, eta disko berriak, abesti berriak sortzen, desberdinak, ez? Disko batetik bestea ikusten da ze aldaketa, eta baita ere ez talde bezala eduki dugun evoluzioa, eta gustora egindako bideakin. Beldurre bat zegoen, aldapan gora potente izan zen. Golpen pasau ginen, zerotik egunea, oso denbora gutxin, inork ez ezautzetik golpen euskal musikan fokoa gure gainean eukitzea, gutzako fuerte izan zen, bai honeako eta bai txarrako. Nik uste zailena hori izan dela, mantentzea. Gure hasiera izan zen hori bapatekoa, eta jende asko esatez digun edo lotzez digun irudi batekin hit bakarraren taldearena, ez? Eta nahi izan diogu beti horri kontra egin, eta demostratu langilea gehala, lan egite deula, eta nik uste hori izan dela demostratu duguna gure ibilbidean, eta ez zala suertea bakarrik izan. Deabrua gara, deabrua gara, deabrua gara. Erromeri giroetan abiatu zuen bere bidea untza taldeak. Trikia eta bibolina izan dituzte oinarri nagusi, eta sustrari galdu gabe, berezko nortasuna lortu dute. Taldea sortzera nijoanean ez, hasieran idean un talde bat sortzeko, eta banakian egon behar zela biolin bat. Lehenengo instrumentua, trikitixa eta biolina, eta gitarra elektrikoa, hiru instrumentu horiek nahastea. Eta gero besteak, baina oso garbi nun hori, eta nire buruan ez, imaginazio hortan oraindik abestiak sortu gabe zen denean. Eta gero ikusi da, egia da, hori izan dela untzan identitatea gehien eman diona, ez, biolina, nasketa hori esango nuke. Esango dut, euskerazko musikan barrun, ez gu trikitixan barrun klasifikatzea gaituzte, eta zentzu hortan beste, igual, ontsu bertan potentena dian beste alde batzuk diferentziatze gaitu trikitixa, baino, eta gero trikitixaren munduan barruan, bai egia da, oso trikitix, biolin, zea hori, dialektika hori dala igual pixka bat, musikalki behintzat berria, baino intentzio izan, bai, trikitixatik arata jutia, eta trikitixa izatea instrumento bat, ez izatea generoa, beha, trikitixa, eta ez dakit, ez dakau fandangoik, esan nahet, untzak ez dauka fandangorik. Hori ezin du esan, trikitixa dukan ez da talde batek, edo ia inork. Bueno, baita esan behar da, gu erromeri bezala seginala, orduan, erromeri bezala selkatze gaitu horrek, eukidezake ere justifikazioan bat, eta barkatze zaio. Baina, nik uste gero beti saiatu gala pixka bat ere hortikan aldentzen, ez? Eta erromeriko dinamika eta karakteristika batzuk kentzen, ez? Adibez, erromerik dena edo ia dena dia bersioak. Gu hasiginan errenian erromeri bezala bersio egiten genitu, baina gure kantak ere jotzen genitun. Gu erromerian ibiltzen ginean aldapan gora jotzen genuen. Gertatzen dela ez dela etzaguna. Eta jendeak ez zula ezagutzen, baina jotzen genuen. Untza lotzen balima zerbaitekin bai da trikitixa, bi emakumeen ahotsak, jolasten, eta musika alai moduko bat, ez? Eta beti, natural sortu zaizkigu olako kantak, baita ere bazkagu kantu intimoagoak.
eta nik uste denan bueltan hor jungeala egiten, benetan nahi genunetik eta sentitzen genunetik gure egitik egiten gauzak. Euskaraz abestiak eta trikitixa pandero bezalako instrumentuak aukitzeak taldean handicap baino bidea zabaldu diguten puntuak izan diala. Ze azkenean gitarra bat edo bateria bat talde askotan dago eta Japonen ere ezaguna begia, baina trikitixeakin eta gainera euskaraz abesten askotan esaten da, euskaraz abestuta, eske horregaitik iritsi gera nik uste iritsi geran lekura eta horregaitik, ez? Pertsonalidade horregaitik ezagutze gaituzte Mexikoko ez dakizeinek edo Kubako ez dakizeinek. Orduan, ez askotan erabiltzen dugu handicap bezala, baino guztiz kontrakoa esango nuke nik. Esan beharrik ez da, trikiti eta biolin barik, untza ez zela izango untza eta untzaren esentzia hor dagoela, ez? Baina, zuk esan duzun moduan, bagaz beste pertsona batzuk hor, hasieratik trikiti eta biolin horrek babestu eta ez dakit, inguratu inditsugunak eta badauka bere xarma nire ustez, ez? Untzaren soinuan, bi mundu horrein elkartze horrek, ez? Hoi roloi toko zaigu kubritzea gure, rock talde formato normalea izaten bi gitarra, bitako bina arte nolabait melodi printzipalak eta arieak ematea togen zaio gitarrari. Eta hontan, hontzan tuko zaigu gainetik biolina eta trikitixa. Orduan nolabait basea ondo zaintzea toko zaigu eta bai. Untzak sortu zuen lehen kantuan, emakume musikaria konbentzen ziren. Azken emanaldian ere, emakumeen presentzia handia izango da gertokian. Izan ere, egun, Untza bera erreferente bilakatu da emakume musikari gazte askorentzako. Zerbaitegatik gaude hemen, zerbaitegatik sortu genitun lehenengo abestiak eta hori izan zen eduki genitulako batez eusueketanik emakumezko erreferenteak eta hoiek gabez ginen egongo gaur egun gauden lekuan. Orduan, beti saiatu izan geha hoiei pixua ematen, hoiek beti presente izaten eta azkenengo kontzertu honetan ezin zian faltala eta Maider, Maixa eta Ixiar, Reola Salvador gure referente dian emakumezkoak eta pixkat baita ere reibindikatzen hori, ez? Oraindikan lan asko dagoela egiteko eta oraindikan bisibilitatea eman bertzaiola emakumezkoei, musikariei eta horrekin gure azkeneko kontzertuan ere. Batzutan erreferentietik eta jartzea oso handia egite zaitez, baina bai egia da. Azken denboraldi honetan ikusten nion naiz, Laitz eta Maider eta hauek nola hasi zian ere eta oso antzekoa izan da ibilbidea, ibilbidea edo gertatu zana behaiekin ere oso antzekoa izan zen eta justo kontuatu nintzen ni trikitixa ikasten hasi nintzanean behaiek utzi zutela, ez? Eta orain imaginatzen dut pertsona bat baita ere trikitixa jotzen hasi dana eta guk justo utzi behar duguna, baina beti ongo dela hor gure musika eta beti izango gehala norbaiten erreferenteak, nahiz eta gu estenan ez egon, beti izango gehala norbaitentzat, bai. Hori politia. Ez dakit espero, hiru disko ditugu eta espero baten bate fijatzea disko horietan, baina horrek errespetua emate egite norbaiten erreferente izate horrek. Eta gu ez bageunden beste norbait egongo zan, esan nahi dut, eta espero dut, esan nahi dut, eske katea mozten baldin bada, seinale txarra da. Azken urteetan Euskal Herritik kanpora ibili da Untza kontzertu biran. Xumeki bada ere, bere leku egin dute musika estenan. Milaka kilometro furgoneta eta dozenaka hegaldi bidean musika mugaz gaindi zabaltzeko. Asko bidaiatu dugu Untzakin, eta hori ere polita izan da, baina aldi berean gogorra. Leku horietara jun eta batian euskera bertan ez dagoen lekuetan ez, euskeraz bakarrik kantatzen duen talde bat, eta jendeak gure kantuak kantatzen hori izan da, nik uste oso berezia ez, bertan bizitzea, ze kontatzen bali maizute igual ez duzu sinisten edo, baina berta jute zenean ikustezunean jende hori, zure kantuak kantatzen, dantzatzen, superrondo pasatzen, nahiz eta igual ez duen ulertzen zer esan nahi duen, edo baita ere euskera ikasten hasi da edo bilatu duzte esan nahi duen,
edo euskeraz maite mindu da horri esker, ba oso polita da hori. Inou eta denporaren poderioz bebai, joatetik. Osea, hasieran goratzen do, festivaletara joaten ginela asko, Aldapangoraren fenomenoetatik, festivaletatik deitzen ziguten, baina, azken kontzertua Madrilen Joi Eslava izan zen, bete ingauen, osea, bai indogu bide bat bebai, kanpuan, Estatu Espainolean, eta, Estatu Espainoletik kanpo zorionez bebai, eta bai, azpimarratzeko hori, bide bat indogula eta gero lortu dugula, nik uste dut behintzat lekutxo bat edo. Azpimarratuko nun, kanpora juteak asko suposatu zegoen guri talde bezala hasieran, bazalako esfortzu bat, bidaia luzea, furgonetako ordu asko, baina kanpoak transmititzen zeguna momentu hortan, guretzat balantzan jarrita horrek irabaztezun. Azkenean, hasierako urtetan nola dena izan zen hain bapatean, hain buma, oso presionatuta sentitzen ginean musikari bezala, pertsona bezala, holtza gainean, eta kanpora ateratzea bazan guretzat askatasun bat. Ez ginen hain juzgatuak sentitzen, eta askeago geunden kanpoko kontzertutan. Azken emanaldia burutik taldeak zabalduko du. Iruñerriko talde gaztea da honakoa. Gaualdi berezi honetarako talde ezin aproposagoa. Pentsatzen egon ginean ze talde jarriko genuen, ezagik, telonero bezala edo. Osea, lehenengoa izan zen ja burutik, eta ez zitzaigun okurritzen beste norbait. Eta ja, burutik ekingoaz. Gaina lagunak ezaguna dira, eta gure rollo berdina dakate, balore oso polita dazkate, oso indartsu datoz, musikari oso nadia, ilusio piloa dakate, eta iruditzen zitzaigun oso aukera polita ere behaiei eskaintzea plaza hori, hainbeste jenden aurrian, eta oso pozik daude. Bai, lagunak, zorionez, eta bai da modu politxa, kontzertua hasteko, denboratxo bat doiaz, burutik martxan, baina emuten dau, oine zabaltzen mugaz gaindi, hasi dela zabaltzen, eta guretzako pozgarria da, aparte lagunak diela, burutik bezalako talde bat egotia. Azken emanaldi eskainia eta gero, lozorroan sartuko da untza taldea. Hortik aurrerakoak denborak esango du. Hortik aurrera bizi. Aurrera. Nik uste dute polita dela bebai, etapa aldaketa honetan deskantzetxo bat emutia zure buruari, eta lasaitasunez, hausnartzia, nora nahi duzun joan, baina, estenatokietan ikusiko gaituzu eta hortarako intentzio daukagu, egurra. Hain gauz, otxaiak 3 urun, horrekin nahi daukeu, eta nik aurrera, pixka lehenengo asimilatu dena, eta gero ikusikoa. Aber, ze eskatze digun, behiz egon butzek. Datorren erako ilusioz bete, jarrai dezagun ametxetan tente, jarrai dezagun ametxetan tente.